Zarauzko zeinegatik aldatuko zinateke? Asko miresten duten pertsona bada, Andoni Egaña. Bertsolari bezala iruditzen zait, txapeldunan txapeldun dela. Miresten dut daukan errestasuna edozein egoeratan, edozer gai jarri, nola jartzen den edonoren tokian, ze azkarra egiten ditun guztiak jartzen da, ez dakit, miresten dut asko, horregatik. Ainhoa Muruaren lekuan jarriko nintzateke. Miresten dudan kirolari bada, Olimpiar Jokoetan parte hartu izan duena behin baino gehiagotan, Londonen broma olimpikoa lortu zuena, eta urteak pasa eta gero ere, ez hain lehiakor, baina triatloniaz gozatzen segitzen duen kirolari bada, eta alde hortatik miresten dut. Nadia Erostarben, pixkat daukat bere lekuan jartzia, jarriko nintzateke igual. Uste dut gauzako zondo egiten ari den neska bat dela, eta uste dakala sortea egiten duna asko disfrutatzen ari dela. Nik ere itxasoak asko gustatzen zait, eta bere kirolian itxasuan hainbeste denbora pasatu izatea eta leku ezberdin askotan, nik uste bere lekuan jarriko nitzala, eta gainera miresten duten neska bada. Ni Xabier Lizardigatik aldatuko nintzen, ze euskera bultzatu eta zabaltzen lagundu. Baina Xabier Lizardigatik aldatuko nintzen, bai? Emateun ez lortu dakin kontaktatzia. Zoze gaizkin galgain hon. Hurrengo baten izangoa. Ezkerrik asko honean ikuste gaitik.